Esaiozu euriari berriz ez jausteko, esan bakardadeari gaur ez etortzeko. Na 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 na. Eusten nauen soka zara, taitotzen nauena, ametsak sortu zizkidana, galtzen dituena. Na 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 na. Zuretzat ilargiak lapurtuko nuke gauero, eta zu itxu zaude bere argia ikusteko. Irrifarrez, gero minez, eragin didazu negarra. Nire sua itzali da, ez zara gaueko izar bakarra. Ez zara na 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 na. Esan sentitzen dudana ez dela egia, une baten sinisteko ez garen guztian. Na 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 na. Zuretzat ilargiak lapurtuko nuke gauero, eta zu itxu zauden bere argia ikusteko. Irrifarrez, gero minez, eragin didazu negarra. Nire sua itzali da, ez zara gaueko izar bakarra. Ez zara na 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 na. Menua. Urte betetzeak. Kantuak. Proiektuak. Herriko agenda. Eguraldia. Kultura. Asmakizunak. Eta askoz gehiago. Bergarapiko irratia. Kaixo lagunok, egunon. Ongi etorri gaurko Berbalapiko irratsaiora. Hemen mikrofonoetan Elene eta Julen ari gara aurkezle lanetan. Gaur otsailaren 19an bigarren mailako B taldeko ikasleak izango ditugu gurekin batera hemen zuzenean. Gaurko irratsaio polita daukagu. Beraz, belarriak zabaldu eta adi egon. Beno, hemen ditugu irratsaioko lehen partaideak. Nortzuk zarete? Gu Amira, Naroa, Binaraz eta Dilan gara. Eta zer ekarri guzue? Asteburuan egingo duen eguraldi berri emango dugu. Nahi duzuenean. Egun hauetan honetan eguraldi nahasia izango dugu orokorrean. Bihar euri pizkat egingo du, eta ostiralean eta asteburuan eguzki eta lainoak edukiko dugu. Temperatura minimoak 8 gradukoak eta maximoak 15 gradutara iritsiko dira. Aprobetxatu asteburua. Lan bikaina, eskerrik asko. Prest ditugu hurrengo partaideak. Nortzuk zarete? Ander eta Andrea. Aurrera, entzuleak zain dituzue.
Olerkiak ekarri ditugu, hotzaren olerkia. Hotza hau hotza, dardarka dut bihotza, txoritxoak ere hotzak, ez dut maite hotza. Nik ere beste olerki bat irakurriko dut, urtaroaren olerkia. Urteak dauka 4 soineko, loreduna udaberrirako, eguzkitsua udarako, urre kolorekoa udazkenerako, eta zuri-zuria negurako. Gozatu ekitaldi berezi hoietaz. Hemen ditugu hurrengo partaideak. Nortzuk zarete? Mohamed, Laia, Laia, Endika, Endika, Leila eta Mohamed. Eta zer ekarri guzue? Geran lan dugun proiektu bat kontatzera gatoz. Nahi duzuenean. Lehenengo hilabete unibertso eta lurra landu du. Hori dela eta bintxesko ikasi ditu eta zuenki kontatzera gatoz. Eguzkia izar bat dela, argi eta bero ematen digun eta jargian lurraren satelite bat dela eta ez duela argirik. Eguzkia argi eta bero ematen digun eta jargian kraterrak daude. Lurra igitu egiten da eta rotazioa bere burura dibide egiten dio, ondorioz eguna eta gauan sortzen dira, baita ere translazioa sortzen da lurrak eguzkiari bide ematen diolako, honen ondorioz ultraroak sortzen dira. Planetak ere ikasi ditugu. Eta ateratako ondorioa hau izan da, lurra planetan bizi gaitezken beste planetan. Oraindik ez urik, oxigenorik eta landarerik ez dagoelako. Zein interesgarria den zuen proiektua, eskerrik asko. Prest daude hurrengo esatariak. Nortzuk zarete? Odei, Melania eta ni Hugo gara. Eta zer ekarri guzue? Asteko aurreko irratsaioaren asmakizunaren irabazleak esango ditugu. Naroa Sánchez LHBkoak irabazi du lehengo, bigarrengo eta 3. mailako asmakizuna. Erantzuna okina zen, 4., 5. eta 6. mailakoen asmakizuna nean LH4ako Junek irabazi du. Erantzuna jostuna zen. Orain asmakizun berriak. Jolasteko prest bazaude zabaldu belarriak. Hona hemen gure asmakizuna. LH1, 2 eta 3. mailakoentzat prestatu dugu. Ez da dendaria, ez da dantzaria eta berak egunero ikastetxean. Baskaria prestatzen digu, nor da? Berriro errepikatuko dugu. Ez da dendaria, ez da dantzaria eta berak egunero ikastetxean. Baskaria prestatzen digu, nor da? Orain LH 4, 5 eta 6. mailakoen txat ondorengo asmakizuna. Botilaren muturrean naukazu eta ezinezkoa da edatea, baina ni askatzeko hobe duzu. 2 espainak ondo iztea, zer da? Berriro errepikatuko dugu. Botilaren muturrean naukazu eta ezinezkoa da edatea, baina ni askatzeko hobe duzu. 2 espainak ondo iztea, zer da? Erantzunak zuzendaritzaren sarreran dagoen kutxan sartuko ditugu. Datorren asteko saioan esango dugu irabazlearen izena. Sorte on. Prest daude hurrengo esatariak. Nortzuk zarete?
Naroa 13 julen gara. Eta zer ekarri guzue? Zorion tartea orkestu dugu. Aurrera ba. Aste honetanko urtebetetxeak kontatzera gatoz. Otsailaren 20an 5 urteko gelan Mohamed Al-Malki eta LH 6beko Erika Ruizen urtebetetxeak izango dira. LH laudeko Lur Urizarrek otsailaren 22an eta LH 5deko Aitor Pator 26an. Zorionak eta musu handi bana denoi. Ondorengoz kantarekin bukatzen dugu gure saioa, aldapeko sagarra. Beno lagunak, agur esateko ordua iritsi zaigu. Oso gustura aritu gara zuekin. Kanta politonekin usten zaituztegu. Agur eta datorren aste arte, ondo izan.